Bueno, ni Iñaki Albistur naiz, berak Rakelares eta Arkimainako estudiotik gatoz. Bueno, gu proposatu genuena zan laborategi batean dauden tresnekin posibilitatea bizikleta bat egitea. Plazako proiektuak dira pixkat ba, komunitatea egiteko, ez? Jendea etortzeko eta ideia baten inguruan zea lan egitea eta bueno, eta komunitatea sortzea. Talde bat sortu genuen, beste jende batekin, nahi zuena apuntatu zen gure taldera, eta egin genuen lehendabiziko prototipo bat. Hiru hilabeteko proiektu bat izan zen, ideia batzuk zera garatu genituen, eta azkenean ba, bueno, ikusten dezutena bihurtu genuen. Gero gu gure estudioan ideia hori garatu dugu, eta azken prototipo bat ekarri dugu, baina bueno, ideia orokorra edo ideia garrantzitsuena hemen da edonor laborategi batean dauden tresnekin bizikleta bat egin ahal izatea.